Kaparrosoko makrogranjako Valle de Odita enpresako 2 zuzendari ingurumen delituagatik zigortu ditu Iruñeko epaitegi batek. Urtebeteko espetxe zigorra, 5.040 euroko isuna eta 14 hilabeteko gaitasun gabetze berezia abeltzaintzarekin eta nekazaritzarekin lotutako lanbide eta ogibiderako ezarri zaie. 2021ko otsailean, Valle de Odita enpresak bere instalazioetatik gertu zeuden nekazaritza lursaiak digestatuarekin ureztatu zituen, eta isurketa honek Aragoi eta Arga ibaiei ere eragin zien. Gersorian dauden espezieen habitatak dira ibai hauek, eta errege bardetako biosfera erreserbaren inguruko eremuei ere eragin zien. Greenpeace talde ekologistak eta Sustrai Erakuntza Fundazioa pozik agertu dira epaiarekin, baina salatu dute merkeegia ateratzen dela ingurumena kutsatzea. Ekologistek nabarmendu dute epai honek kolokan jartzen duela Nafarroan zabaltzen ari den abeltzaintza industrialaren eredua. Ingurumenari, lurraldean finkatutako familia abeltzaintzeari, pertsonen osasunari eta animalien ongizateari erasotzen diona. Eta Nafarroko gobernuari eskatzen diote beste eredu baten aldeko apustua egitea eta lehen sektorearen etorkizuna bermatzea.